hogei urtekin eskondu nintzen basarri batean. Gero alargundu nintzenen, ba, bueno, pentsatu nun, ba, probein berrula bintzat, eta zeitu nes nula etziko. Eta hartalde batekin ibilitzen. Orduan, hartzaien nintzen, ba, bakarri nolako hartalde batekin. Orduan nintzen, minungo zalantzarik. Gero eskondu nintzen, eta ia, eskondu nintzenen, erabat desagertzen naiz. Sari banaketatan, ez da? Gazta sari banaketatan. Elkarte bezala osatu ginen, ez da? Aizpe alkartea. Jo, ba, leku askotan, oindikane, ba, sari, oza, gaztaiak presentatzeko garaian jartzen dugu aizpea. Zerrendatan jartzen du aizpea. Eta geho, kasetariak, saria jasotzen idazteakon, Mikel Etxezarretak irabazi du. Ni sekula ez detezan, nire izena saldu berdunik. Nik beti izan dut, edo aizpea azaldu bertula, edo bion izena azaldu bertula. Eta nik sari bat jasotzen duten garaian, kasetaria, han mikrofonekin don kasetariak, hartu bertula aizpeako bat etorri dela. Osea, ez Mikelen emaztea. Osea, normaltasunakin... Ez que normalen, normaltasunakin, biok, bi dana egiteu. Hori da, kompartitzen dugu lan guzti. Ardi jaizte bik, ardi janak ematen bik, gaztaiken bik, bueno, bik, normale, bai, bik. Bueno, bat gehiago, baina, gauza guztietan bat gehiago beste gutxiago, baina, baina, nik betizan, hau kooperatiba bat bezala da, oza, elkarlan bada. Zuan, nire baita askotan galdetu izan diate. Baina, eski... Baina, zuk ikendezu gazta eta ez biok ikendeu gazta. Ba, igual bat hasten da eta gero beste zaitzen do, edo, ba, bakoitza dauzkeun lanakin, bik, bin aten ere. Bin lana, emakume da hartzeko personaje bat, hartzen da igual laguntzaile bat hartzen da zela, ba, lagunduko dio, ba, zozertan lagunduko dio. Ba, itxeko lanakin eta geho tartekaz lagunduko dio, baina, azkenean, batea jaikitzen gara, batea oieratzeke, hori da, eta hori da. Gure... Gure esen harrakin elkarte, behar bezala elkartea dauket baita. Ez que bestela, bakarrik azaltzen zen, gizonen izena... Aldre bez izango zen. Bai, baina, baten izena bakarrik, baten izena bakarrik. Eta gero ez da gehiago, elkartek sortu zian, horretik pizkat, pizkat, kalera zitzeko. A ber, zunak elkarte, baina, por ejemplo, gaztaileiak eta da, nahi oso gizki iruditzen zat, lan esan ez duna, por ejemplo, gaztaia da zea, irten behar luke, gaztaian izenakin. Ni beti izan dut. Gaztaian izenakin, por ejemplo, gure makatza jarri dut. Horrela, baina kasetarik nahi du izen bat, eta alba da, gizonezkoena. Momentuntan ikusten dut, ez dakit, burukarazi aldetik, exigentzi aldetik, itotzen gaituela. Eta pentsatzen dut, gaine, hartzen gaituela industria bezala. Eta horrek, oztopo asko sortzen dizkigu egunerokotasunen. Bai, dauzketun indarrapurrek hor juten die. Hori da. Zuaizea zure ilusio guztikin eiken dana, eta hartzetik... Ba, gero eta exigentzi gehiago dauzkeu, eta exigentzik industria baten berdin edie. Albait eritzen jakintzak euki berditugu maila baten. Elikaduran jakinduritzak euki berditugu beste maila baten. Ekoizpena menderatu berdeu. Komerzializazioa zatu berdeu. Bulegoko lanak, ordenadoreak, informatika, dana jakin beharra daukau. Ez que azkenean, ordu pila bat jotez ezkiu beste gauza pila bat, eh? Eta gero ikusi behar dana da, industri mailean da, askoz kantidade gehiagokin itxen duela lana, gurea dela, uskeri bat, hombre, ematen dola bizizeteko ematen do, geu dana itxen dolako. Bai, bai. A ber, eta orduik ez teulako. Alare hartzaile bastatez, suerte dugu. Bentsetu hain, Uztailetikan berri zea zaro arte, libre ez, baina bintze beste... Ez da gazteikin gabe. Bai, ez da gutxi, ez da gutxi. Gertatzen dagoen, kampaina gu deitzen duena gaztaiteko kampaina hortan, eguna oso betea izaten dela. Ikuluko lanetetik aparte gaztagintzak asko lotzen dut, orduan oso zaila da demora libre hartzea. Hor pein bukatzen denean gaztaia egiten, ja arnaz pizkatartzen da. Eta egun baten esaten mazu, gaur jai hartu behar dut, gaur jai hartzen dezu. Desberdin eda. Bai, ez da gaztaia ekin nahizaren, gaztaia ekin nahizea eta... Da gaztaia ekiko daien ez da ez jaiik eta ez... Azteik. Eta bizimodu hori dakazu gustatzen zatzulako. Aukero dezu hori gustatzen zatzulako. Ez que bestela oso zaila da. A ber, eta sartzen zea ritmortan da guztu haitzen zea. Azkeneako lekatzen zea, baina... Azkeneako arraiken zea, porque ya unero ya nekauten zea, baina... Baina bestela, unero diferente dia. Ni, por ejemplo,
eskondu baino lehenago fabrikan aitu nintzen lanen. Eta aurra bai zala monotonoa. Hori da. Zabaten, makina baten ondo jarrita antxe, zamar ordu, raka, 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 raka. Da hor ba, hemen beti zare, inbardezu. Baina desberdin da. Eta ina zeuretzako aizea. Bai, da zeu jartzen ez du zeure bai. Egia da, gazta egiten disfruta egiten duzu. Hori da. Disfruta. Eta gero, bukatzen duzunen da, ikusten duzu, jo, ze gazta hona da, gelditzen zea, gustora gelditzen zea. Ondo egin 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 egin. Eta jendek esatea, jo, ze hori ze hona da. Sarik bezain importantea da, bezero betortzen dianen, eta behin eta berriro etortzen dianen, eta... Esatizu, jo, ze hona zeon gazta hora. Bai,